Aranguren telebistak aurkezten dizue Aran ipuinak. Pello eta Otsoak, Taxoare. Pello txikia artzain bat zen eta artalde bat zeukan. Eta urtero, aezkoatik Milagrora joaten den abelbidea hartzen zuen, negua iritsi zenean, bere artaldeak hegoaldeko lurraldeetan janaria aurki zezan. Pello txikia, bere artaldearekin batera, Taxoare herrira ailegatzen zen urtero. Izugarri gustatzen zitzaion atsedenaldi hori. Bere artaldeak ura edaten zuen hango iturrietan eta bapo jaten zuten. Oso atsegina egin zitzaion atsedenaldi hori gure Pello txikiari. Eta urtero bide berbera egiteagatik, Taxoaren gertatzen diren aldaketak Pellok ikusten zituen. Gertatzen ez ziren gertatzen, baizik eta eragiten. Taxoareko bizilagunek egurra behar zutelako joaten ziren oihan handiera, eta oihan handian zegoen ariztiarekin akabatu zuten. Hasi ziren pixkanaka egurra mozten, haien etxean sutea pizteko edo haien aberentzako ukuiluak egiteko. Eta konturatu gabe gehiegi hartu zuten eta ariztiarekin bukatu zuten. Ze gertatu zen gero? Otsoak agertu zirela. Otsoak, bai. Otsoak agertu ziren, otsoenko bazulo eta basoen eta herriaren artean ez zegoelako ezer. Basoa ez zegoelako. Basoan bizi ziren animaliekin ere bukatu zuten. Haiene, orduan otsoak non aurkitu jana? Non eta herrian. Hasi ziren joaten, gero eta larriago, gero eta sarriago. Eta orduan, noiz behinka oilar batzuk, edo ardi bat, edo hauntz bat, jaten zituzten. Eta hango bizilagunak, kezkatuta, izututa, eta justu negua eta Pello txikia agertu zen. Pello txikia bere artaldearekin, tira, azkar, begira, pixka bat, kontuz, blankita, tozona, eta hoz. Eta justu agertu zenean, baina ze gertatzen da hemen herrian? Non dago jendea? Zergatik dena hain itxia? Eta zergatik orain aberen eziak hain altuak eta sendoak? Ze gertatzen da hemen? Kox. Etxe batean bizi zen emakume bat agertu zen atean eta zer nahi duzu? Ez dakit, ezin dut ulertu ze gertatzen da hemen herrian. Oso jatorrak izaten zarete eta orain ez dago inor eta, nahiko beldurgarria da gaurko giroa. Otsoak etortzen dira! Eta atea itzizun. Otsoak! Pello txikia zegoen herri batean, erdian, babesik gabe bere artaldearekin. Eta gaua iriztear zegoen. Haiene, non paratu bere kanpaldia gaua igarotzeko. Eta orduan iturri gotikoaren alboan jarri zuen bere artaldea eta ezpada piztu zituen su batzuk. Otsoak uzatzeko eta artaldea babesteko. Baina gau latz horretan, 5 ardi galdu zituen. Pentsatu zuen, hemendik lehenbailen joan behar naiz. Bestela, gero otsoak berriro etorriko dira eta pixkanaka, nire artalde guztia janen dute. Eta oihan txikira joan zen, 5 ardi horien gorpuak lurperatzera. Lurperatzen hasi zen momentuan, hasi zen pentsatzen, helen nirekin hemengo jendea oso jatorra izan da, eta beti laguntza eman dit, eta orain ies egitea, kukuak. Abestuzun. Eta urura jo zitzaion esaera zar bat, txanpon bat patrikan eduketzen baduzu kukua kantatzen denean,
urte askotarako, dirua ez da faltako. Begiratu zuen eta aurkitu zuena. Eskursoil bat bertzerik etzen, ez zegoen txamponarik. Orduan, etxita bota zuen lurrera, eta justu bota bezain pronto hasi zen handitzen. Aritz eskur bat zen, eta berarekin batera, bertze aritz eskur batzuk, denbora luzez, lur azpian, igaru zirenak. Handitzen, eta hau ez ustezkoa. Ara, momentu batean, baso bat sortu zen, justu otsoen, eta herriaren artean, dena konponduta. Baina, ez dakit, nahikoa izanen den. Agian, ara, zeide jona, oraintze bertan bururatu zaidana. Putzu sakon bat egiten badugu, abereen gorpuak botako ditugu hemen, gero otsoak etorriko dira gorpu hauek jatera, eta hain sakona izanez gero, ezin izango dute hemendik atera. Laguntza bezedez, denon artean egiten dugu otsozulo bat. Eta denon artean, eraiki zuten orain, otsozulo bezala ezagutzen dugun putzu sakon hori. Eta horrela otsoak geratu ziren betiko putzu sakon horretan. Eta horrela bukatu zen, peio txikiaren ipuina. Baina gauza bat ere, utzi zuen peio txikiak herrian. Abesti bat. Otsoen beldurra saiesteko, eta haurrak elkarrekin jolasteko, hasi ziren kantatzen asmatu zuten abestia. Jolasean nenbilen ilundu zenean, jolasean nenbilen ilundu zenean, kukua kantuan hasi zen gauean, kukua kantuan hasi zen gauean, kuku, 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 kuku. Otsoa presa zaude? Ez, galtzak jazten ari naiz! Jolasean nenbilen ilundu zenean, jolasean nenbilen ilundu zenean, kukua kantuan hasi zen gauean, kukua kantuan hasi zen gauean, kuku, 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 kuku. Otsoa presa zaude? Ez, galtzerdiak jazten ari naiz! Jolasean nenbilen ilundu zenean, jolasean nenbilen ilundu zenean, kukua kantuan hasi zen gauean, kukua kantuan hasi zen gauean, kuku, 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 kuku. Otsoa presa zaude? Bai, eta harrapatuko zaitut!